Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko dugu biderketaren erregela probabilitatean eta horrekin batera gertaera askeak eta gertaerak mendekoak edo menpeko gertaerak noiz diren. Eta horretarako erabiliko ditugu bi adibide. Lehenengoa da itzuleradun esperimentuak dituzten problemak. Hau da, adibidez. Imaginatu daukagula karta sorta bat, eta karta sorta horretatik karta bat atera dugula. Bai? Baina berriro sartzen dugu karta hori sortan eta beste bat ateratzen dugu. Bai? Hau da, karta bat sorta bat daukagu, karta bat ateratzen dugu. Orduan, berriro sartzen dugu karta sortan eta beste karta bat ateratzen dugu karta sorta horretatik, bai? Galdera da, zein da kopa bat eta ondoren errege bat ateratzeko probabilitatea, bai? Ditzen dira itzuleradun esperimentua, zergatik karta sortan berriro bueltatu dugulako karta hori, bigarrena ateratzeko, bale? Orduan, zein da probabilitatea lehenengoa kopa eta bigarrena izateko? Ba, izango da bien arteko biderkadura. Eta honek esan nahi du biderkatu behar dugula bi gertaera hauek, bai? Biderkatu behar ditugu. Lehenengo kopa eta bigarrena izatea erregea. Hau da, ateratzen badugu karta bat, karta sorta horretatik, eta esan nahi badu kopa, badauzkagu 10 kopa. Posible. Orduan da, 10 zenbat? 40 karta direlako, bai? 10 kopa zenbatetik 40 kartatik, bai? Berriro sartzen badugu sortan, berriro izango ditugu 40 karta. Eta bigarren nahi badugu izatea erregea, berez dauzkagu 4 errege ateratzeko aukera. Bai, horregatik da 4 zati 40, bai? Hau da, 10 zati 40, bider 4 zati 40. Probabilitatea beraz, 10 bider 4 40, eta 40 bider 40 1600. Egiten baduzute zatiketa hau da 0,02 bost. Hau da, egiten baduzu bider 100, 2,5ko probabilitatea izango genuke. Bai? Kasu horretan, bi gertaera hauek askeak dira. Kopa ateratzea eta bigarrena erregea. Zergatik? Zuek ateratzen baduzute lehenengoan karta sortan kopa bat, eta bueltatzen baduzute sortara, horrek ez du eragiten bigarren probabilitatea desberdina izateko, bai? Segun ze ateratzen den, bale? Honek ez du eragiten honetan, bai? Itzultzen dugulako berriro sortara. Berriro ditugulako 40 karta, bale? Kartak ez dira aldatzen. Horregatik A eta B gertaera askeak dira kasu horretan, bai? Hori da itzuleradun esperimentuetan. Baina itzulerarik gabeko esperimentuetan lehenengo gertaerak bai eragiten duela bigarrengoan. Horregatik orain pixka bat desberdina da formula. Ikusten zute hemen P, A eta B da PA bider P, B baldintzatua A. Bai? Haren arabera izango da desberdina gertaera, bale? Kasu honetan, A eta B gertaerak menpekoak direla esaten da, bai? Adibide batekin ikusiko dugu. Karta sorta batetik bi karta atera ditugu, bai? Baina lehenengo karta ateratzen dugu eta baina berriro sortara itzuli gabe, bai? Bi karta ateratzen ditugu, baina sortara itzuli gabe, lehenengo kartari. Zein da ateratako bi kartak kopa izateko probabilitatea, bai? Orduan, hori dira itzuleririk gabeko esperimentuak. Hau da, ez dugu berriro sartzen karta sorta horretan. Ez dugu itzultzen berriro karta hori. Orduan, zein da probabilitatea lehenengo kopa eta bigarrena kopa izatea? Da, lehenengoaren probabilitatea kopa izatea, bider lehenengoa kopa izanik bigarrena kopa izateko probabilitatea. Hau da, ateratzen dugu karta bat, nahi dugu izatea lehenengoa kopa. Hau da,
dauzkagu 10 aukera 40 kartatik, bai? Baina ez dugu itzultzen karta sortara, beraz, ja izango ditugu 39 karta sortan, ez 40, orduan, 39 hoietatik, zenbat kopa izango ditugu? 9, bai? Atera badugu kopa bat lehenengoan, ja kopa hori ez dago, orduan ja dauzkagu 9 kopa, sorta horretan, eta gainera dauzkagu 39 karta, 40 izan beharran. Beraz, egiten bazute 10 bider 9, da 80, eta 40 bider 39, da 1560. Egiten bazute zatiketa da 0,048, bai? Bidereun, euneko 5,8ko probabilitatea, bai? Eragiten du, ikuste zute, lehenengoan ateratzea kopa, bigarrengo probabilitatean, bai? Horregatik dira, menpeko gertaerak, bai? Bueno, hau da, biderketaren erregelari buruz, gertaera askeak eta menpeko gertaerak barne hartuta, jakin behar dezutena.